Arratsaldean eta ongi etorri gaurko bai ingurura. Hamaika gara eta gure esku dago elkarteek elkarrekin antolatuko mai inguru honetara. Mai inguruaren izenbura Galeuska, hiru herri erabakitzeko bidea. Galeuska, Galizia, Euskal Herria eta Katalunia eta Euskal Herria. Hiru nazio, hiru herri bere etorkizuna erabaki nahian, urte askotan izandako ametsak eta indako lanen frutua jaso nahian. Tartarako, mai ingurutera bildu ditugu herrialde aurkitzeko ordezkari goren bana. Galiziatik, Maria Bravo, Bia Galega elkartako bozeramailea. Kataluniatik, Marcel Mauri, kulturaleko lehendakari ordea. Eta Euskal Herritik, gure esku dago elkartetik, Amalur Albari. Buenas tardes, Maria. Hola, muy buena tarde. Muchísimas gracias por este convite. Así que, bendidos amigos y amigas que nos estáis escuchando. Gracias a ti, Marcelo. Gracias también a Gurescu y al propio jornal, a Berria, por este convite. Marcel, ¿me has escuchado? Muy buena tarde, Marcel. Sí, buenas tardes. Ok, ¿te arrachas, señora Malú? Bien, María, cuéntanos por favor en 5 o 7 minutos más o menos. María, me sedes, conta tu voz minutuan, amar minutuan zer den Bia Galega, nondik datorren ze aurrekari dituen, ea aldez aurretik beste erakundere batekin bateran egin den, ea jarraipen baten, beste erakunderen baten jarraipena, ea beste ispilu batzuk egin dituen Galiziatik kanpo elkarri begiratzeko, badakigu prozesu askotan aurrekariak dituzela beren herrialdetan eta kanpoko eraginak dituzela. Beraz, Maria, Carlos, ezagutzen ditugunak Bia Galega zer dan, pixka bat zertzera da batzuk eman eta gero nola dagoen auzi nazionala Galizian. Galiziako eskubide nazionalak defendatzeko plataforma bada, esan dezakegu oraindik hasi berria dela eta txikia dela, 2018ko martxoan hasi baikinen orduan sortu zen. Egia da, horretik ere aleginak egin zirela, plataformak sortzeko, erabakitzeko eskubidearen alde, lan egiteko, eta zentzu horretan bazegoen pedagogia lan handi bat egina. Baina, hau zerotik hasi zen, zentzu batean Unia Fundazionesekin, Mugimendu Sindikalarekin, Kulturalarekin, eta adibidez ni ere, banaiz kultura arloko erakunde bateko presidentea, eta guztiok ikusten genuen plataforma baten beharra. Apartidista zena, alderdikeriarik gabea, eta biztanleriaren zati handi bat bilduko zuena. Badakigu, ez garela 1989ra iritsiko, baina badakigu, pertsona asko gurekin ados daudela hiru oinarrizko alderditan. Galizia nazio bat dela, eta horrek ez duela zertan ekarri eskubide nazionalak izatea, herri gisa, autodeterminaziorako eskubidea nazio hortan aitortuta egon arren, eta badago beste alderdi bat, guretzat pedagogikoki garrantzitsua zena, eta da nazio bat gara, baldin bagara, eta eskubide kolektiba baldin baditugu, ozen adierazi behar dugu, guretzat oso garrantzitsua da. Nortasunaz ari gara azken batean nazioa hitz egiten dugunean eta gure kasuan agian zuenean ere horrela izango da. Etorkizunaz ari gara, etorkizunean aukerak izateaz askotan esaten dugu, jateko gauzez ari garela, egunerokotasun horretaz. Ez garelako ari giza eskubide individualak edo kolektiboa kontra jartzeaz ari. Ez gara hitz egiten ari zerbitzu publiko egokiak izateaz eta barrez, aldiz badakigu horrelakorik ez dela posible izango mendekotasun bat baldin badago beste herrialde batekiko. Hau da, ez bazara zure patuaren jabea, ezin baduzu demokratikoki erabaki zer izan nahi duzun, zure etorkizunari buruz erabakitzeko aukerarik ez baduzu. Ez baduzu aukerarik, adibidez, lehen sektoraren inguruan erabakiak hartzeko, gure kasuan gainera garrantzitsua dira, basogintza, nekazaritza, abeltzaintza, sortzen dugun
energiaz, guk gainera 160-a esportatzen dugu Madrila berazteko, eta guk esportatzen dugunean energia hori guretzat kostu handia du. Pentsa dezagun zenbat herriska urperatu zituzten, zenbat biztanle joan behar izan ziren beste leku batzuetara, beste herrialde batzuetara, eta gainera guk inolako onurarik ez jasotzeko. Eta esango nuke hemen sozialki oso ongi ulertzen dela, beharrezkoa dela galiziarrek tarifa elektriko propio bat izatea, guk urtegi handi horiekin, frankismoaren garaian egindako horiekin, uste dugu eskubidetan gaudela tarifa berezi bat eskatzeko, besteak beste. Beraz lan hori egiten ari gara Biagalegatik. Guretzat beharrezkoa da jendeari ulertaraztea herrialde honek bere burua gobernatu behar duela, tresnak behar dituela, dena delakoak erabakitzen ditugunak, baina autodeterminaziorako eskubide hori nazioartean aitortuta dagoena giza eskubide gisa ere eta Nazio Batuen aldetik ere, guk demokratikoki erabaki beharko genuke zer nahi dugun, zer izan nahi dugun, herrialde independente bat izan nahi dugun, beste gobernu modu bat nahi dugu, baina guk erabakitzen duguna nahi dugu. Guretzat hori ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da gure kulturak eta hizkuntzak etorkizuna izan dezaten. Arazorik larrienetako bat, gure kasuan, bada hain zuzen ere emigrazioaren arazoa, Alderdi Popularra Xuntako gobernura iritsi zenetik, 100.000 gazte, 30 urtetik beherakoak, joan behar izan ziren beste leku batzuetara lana bilatu ahal izateko, kalitateko enplegua sortu behar dugu. Eta horregatik askotan gizabanakoaren eskubideaz hitz egiten bada ere, ez dira ezertara iritsiko ez baditugu aldarrikatzen herri gisa ditugun eskubide kolektibo horiek. Eta hor lehenengoa autodeterminaziorako eskubidea da gure burua gobernatzekoa. Eskerrik asko, Maria. Marcel, konta iguzu gutxi gora bera zer den Omnium. Omnium entitate historikoa da eta referente aspaldikoa Kataluniako gizartean, gogoratzen naizenez eta eskertu nahi nizuke, duela zenbait urtetatik, egunkarianen ondoren berriako kazetaria zen Jose Mari Pastorrek jaso zuen Omnium sari bat. Horrelako gala handi batean eta dotore batean eman ziotela kiroldegi batean eta Jose Maria Pastorrek kazetaritza sari bat eman zuen urteko Omniuneko kazetaritza saria eta pozez bete zuena, noski, kontatu diguzu pixka bat, nahi nuke lehen paragrafoa katalanez egiteak, ba bueno, web desberdinetan ba hizkuntzak entzuteko, naiz eta gero hizkuntza franka batera biltzeko elkarren artean ulertzeko, hitza duzu Marcel. Bai, tokaioa, bide batez. Bai, hain zuzen ere. Gracias por convidarnos en aquest acte, amb tota la simpatia i amb tota l'estima de Gurezko Dago i tot el reconeixement cap a la tasca que feu a Euskal Herria i, evidentment, també tot un honor que a una persona tan estimada com Marcelo Tamendi moderi aquesta conversa. Des de Catalunya sempre hem procurat ser solidaris o, en tot cas, tornar a la solidaritat que sempre hem rebut. Per tant, doncs, també des d'Euskal Herria, des de Galícia, aquest agraïment perquè en aquests anys que han estat són doncs, intensos i també doncs, d'usos pel que fa a la repressió que hem patit a Catalunya, doncs, evidentment, sentir aquesta solidaritat de nacions germanes com és Euskal Herria, com és Galícia, cap als països catalans, doncs això ens omple d'orgull i ens fa molt feliços. De hecho, os hablo desde el despacho presidencial de Omnium, aquí detrás, en esta mesa... Hemen es atzean, se... mai, honetan eixeri beharko luken Jordi Escuxar, Omniko presidentea, neratzean eixeriteagon beharko luken duela hiru urte terditik espetxean dagoena, zigortua dago sedizio delituagatik. Omnium entitate historiko bada, Martxeloko sonda esplikatu duen bezala, 60 urte betetzen ditugu aurten, 1971 batean sortu zen,
Eta helburu jakin batzuk zituen, zoritxarrez gehiegi aldatu ez direnak, eta ora Maria Xosek ere esplikatu dituenak, eta baita ere Bia Galegoa bultzatu dutenak. Hau da, borondate bat hizkuntza katalana defenditzeko, kultura katalana defenditzeko, eta baita ere oinarrizko eskubideak defenditzeko. Une hartan, 1961, errepresio egoera bizi batean, diktaduraren erdian, eta gaur egun ere testu inguru, errepresio handiko testu inguru batean. Eta ez da bakarrik Jordi Pujolek adibidez la urte darama kartzelan gainerako preso politikoekin, eta baita ere erbestean dauden beste kide batzuekin 1300 lagun baino gehiago errepresialatuak izan dira 2017ko urriaren batetikan aurrera. Eta egia esan astakeria hutsa. Eta azken urteetan jazarpen ekonomikoa sufritu dugu, Espainiako estatuak lapurtu egin dugu zuzenean, uko egin baitiogu isunak ordaintzeari, baina gainera 1,000,000 euro lapurtu digute, eta baita ere Omniuneko aldizkaria baitu dute, zoritxarrez eta han ere Martxelok esan duen bezala, bere azalean sufritu zuena egunkariarekin, hau da hor, adierazpen askatasunaren jazarpena bizia. Eta horregatik jarraitzen dugu betikoa egiten, hau da begirada plural batetik kultura hizkuntza katalana defenditzen eta oinarrizko eskubideak esate baterako, independenteak izateko eskubidea eta autodeterminaziorako eskubidea. Eta hori da, hain zuzen ere, 60 urtean egin duguna, eta oraindik ere jarraitzen dugu lanean, Jordi Pujol da gure presidentea defenditzen jarraitzen ditugu gure posizioak, orain espetxetik ari da horretan, baina duela lau urte egin zuen duintasun berarekin, duela lau urte espetxean sartu zenean, Audientzia Nazionalaren jazarpenaren ondorioz, eta gero Auzitegi Gorenaren jazarpenaren ondorioz. Omnini buruz hitz egitea da balio partekatuei buruz hitz egitea. Hau da, gizarte anitza, plurala, baita ere Paisos Katalans bezala, gizarte bat, honetan guk hause besterik ez dugu nahi nazio gisa. Nahi dugu nazio libre askea izan, mundu batean, non zure hizkuntza defenditzeagatik edo zure kultura defenditzeagatik ez duzula zertan jazarria izan behar, edo espetxera bidalea izan behar, eta ez dugula zertan poliziaren indarkeria jaso hauteskunde batzuk egitean. Eta hori pentsatzen dugu gizarte katalanen gehiengo batek, eta Omniunek ordezkaritza du. Gaur egun 180.000 bazkide ditugu Paises Katalans guztia, Katalunia, Katalan herrialde guztietan, eta horrek arrotasunez betetzen gaitu, eta erantzunkizun handiz ere bai Omniun gainera senidetuta dago Pais Baleziareko akzion kulturalekin, hiru erakundeak, kulturaren alde lan egiten dugu, eta hirurok batera bakoitza ere bere lurralde arloan lan egiten dugu Paisos Katalans batzuk eraikitzeko, hau da jendeak erabakitzen duena egiteko. Eta Kataluniaren klasuan, printzerriaren kasuan, eta apustu egin dugu, eta ben baino gehiagotan esan dugu, guk nahi dugu, Errepublika independente bat izan. Eta Omniunetik jarraitzen dugu, sentimendu kolektibo hori indartzen, jarraitzen dugu katalanaren pultsua bultzatzen, 10.000.000 lagune baino gehiago hitz egiten duten hizkuntza, baina sistematikoki jazarria izan dena estatuaren aldetik. Eta baita ere eskola katalana sortu nahi dugu, arrakastatxua bai delako, eta Omniunek ere lagundu zuen 1970ko markadan sortzen. Eta estatuak etengabe jazarri egin duena, bagu oraindik ere askoz ere persistenteagoak gara, irankurragoak gara, eta errepresioren aurrean, gure irankortasunak, Omniunen irankortasunak eta jendearen irankortasunak hor jarraituko du. Guretzat, balio hauen alde lan egitea, kulturaren alde, hizkuntzaren alde, kohesio sozialen alde, oinarrezko eskubideen alde, baita ere autodeterminazioen aldeko borroka hau une honetan. Erronka ikaragarri handia da eta ohore handia da Omniunetik egitea, ikusirik gure presidentea nola dagoen espetxean. Jarraian Amalu Ralbarezi emango dio hitza, gure eskuren bozera maila da, eta
aurreko kidei eskatu bezala, eskatuko dio eta azaltzeko ea zer egiten duen eta nola egiten duen gure eskuk pentsatzen dut hasierako ispilua Katalunian izango zuela, izuzen ere ezakita malurtu hasieratik egon zaren, edo geroago sartu zinen gure eskura, baina azaldu ezaguzu batez ere euskaldunak ez diren entzat, zer den, espreut berriatik ikusten duten guzti jakitea, zer den gure esku eta ezagutzea zuek egindako lana bat. Bai, arratsaldeon guztioi, bueno, aurreneko izak aprobetsatu nahi ditut eskerrak emateko, alde batetikan berriari eta Martxelori zuri eskerrak eman nahi dizkizut gure eskuren izenean eta ba, hamaika gararen dinamikarekin batera ba, aukera emateagatikan egiten ari gen eztabaida guzti hauek, eztabaida espazio guzti hauek irekitzeagatikan oso garrantzitsua da eztabaida hauek ematea bizigian momentu honetan eta bide batez ere ba, Marcel eta Maria Joseri ere eskerrak eman nahi dizkiet ba, gaur hemen gurekin izateagatikan eta gonbidapena onartzeagatikan. Bueno, me preguntabas Martxelo. Bai, galdetu didazu Martxeloia gure esku dago nondik sortzen zen, eta egia da, gure ibilbidean ispilu handi bat, hain zuzen ere izan dugula Katalunian egon den mugimendu demokratiko zibil bakezale horretan, gure esku dago zen, orain gure esku esaten diogu, eta 2013an sortu zen, eta sortu zen erabakitzeko eskubideren eta Euskal Herrian subiranotasunaren aldeko mugimendu herritar bezala. Eta helburuen artean, zegoen gatazka eta erabaki politiko guztia bide baketsuetatik, demokratikoetatik ebatzia alizatea. Hainbat urtez lan egin dugu konpromiso hau egitate bihurtzeko, egia bihurtzeko, errealitate bihurtzeko eta hainbat baldintza sortzeko lanean aritu gara. Horretan aritu gara lanean eta jarraitzen dugu eztabaida sozialerako, politikorako, erakundeko eztabaidarako aukerak eta guneak sortuz eta herri mailako akordioak lortzeko, hori da guretzat hain zuzen ere oinarrizko konpromisoetako bat. Eta gure helburuen artean dago ere konfiantzak sortzea, eraikitzea, hainbat ideologietako pertsonen artean konfiantza eraikitzean sinesten dugu eta lan egin dugu, baita ere gure gizartea aktiboa izan dadin, konpromiso izan dezan balio demokratikoekiko, parte hartze politikoa izateko helburua izatezan, eta batez ere ari gara lanean tresna zornitzeko, erabaki alizateko, hau da, gatazka politikoak, hiritarrei dagokionak, bide demokratikotik ebatzi alizateko. Laburbilduz, baldintza horiek jorratzen aritu gara, baldintza horiek eraikitzeko aritu gara lanean urte hauetan guztietan, eta urratsak emateko, era askotako mobilizazioak, dinamikak sortu ditugu, gure eskuren mugarri garrantzitsuenetako bat bada giza kate hori, milaka pertsonak eskua emandak kateak egin zituzten, 2018an bigarren katea egin zen, mugarri ura gaindituz, 165.000 pertsona egon ziren elkarri eskua emanda, eta garrantzitsua izan zen Euskal Autonomia Erkidegoan legebiltzarrean autogobernu ponentzia zabaltzeko. 218.000 pertsonetik gora parte hartu dute hainbat herrialdetan, aurrera eraman ditugun ekimenetan, gainera lankidetzen aritu gara Kataluniarekin, Eskoziarekin, eta gure eskuren ezaugarrietako bat edo bereizgarrietako bat bada ere hamaika gara parte hartzea, dinamika hau beste 22 gizarte mugimendurekin batera sortutakoa da, Euskal Herrikoa dira denak, eta gure helburua da elkarrekin jorratzea erabakitzeko eskubidearen eta subiranotasunaren eskubidea. Ados gaude tresnak behar ditugun horretan, erabakitzeko guri dagozkion gai guztietan,
Eta elkargune gisa badugu hain zuzen ere referendumen aldeko aldarri hori. Eta bultzatzen ari garen lehenengo dinamika 11 garatik bada hain zuzen ere sinadura bilketa bat erreferendumaren alde. Eta gustatuko litzaidake esatea urte hauetan zehar egin dugun lana, 2013-tik egin duguna eta oraindik ere egiten ari garena, oso positiboki baloratzen dugula gure eskutik gizartean ere bere isla eduki duelako. Eta esan dezakegu ere herritarren mugimendu honek babesa duela gizartean eta badago hain zuzen ere burujabetzaren erabakitzeko eskubideren inguruan sortu berri dugun barometro bat eta lehenengo emaitzen arabera lehenengo ikestetan ikusi da herritarren 63%-ak erabaki nahi duela bere etorkizunaren inguruan, 70%-ak nahiko luke erabaki beste arlo batzuen gainean, ingurumenean, gai sozialetan, eta barretan. Eta emaitza hauek, inkesta honen emaitzek eta urte hauetan guztietan zehar egindako lanak, erakusten digute egon badagoela borondate bat euskal gizartean, bere etorkizun politikoaren inguruan eta beste gai batzuetan erabaki ahal izateko. 11 gararekin, hain zuzen ere, ari gara gehiengo horiek lantzen, nahi dugu komunitatearen konpromiso aktibo bat lortu soberanotasun hau sustatzeko Euskal Herrian. Ez dizuet eszenatoki espezifikoa prestatu, baina minatzen ikusten dituzuen kredentzial horiek guztiak dira Kataluniako kredentzial bilduma bat. Ze hain zuzen dira autodeterminazioa ez da delitua, somuna nazion, hola republika, eta bietip independentzia bost kredentzial ditut eta etengabe ditut hemen jarrita, baina ez bakarrik hemen katalama delago pentsatzen atretzo bat egin dudala. Ez, baizik eta nik hemen bilduma bat dudalako, kredentziaren bilduma bat, eta hemen ditut katalanak. Bueno, Maria bat, Maria galdera bat, zure metodologiari buruz, Katalunian eta Euskal Herrian, lehenbizi Katalunian eta Euskal Herrian abian jarri ziren erreferendum municipalak, udal mailakoak, ez denak data beretan, Katalunian ere egin ziren herrika eta une jakin batean Martxeleko beto esplikatuko du, baina egun batean ezak ezen bat herritan egin zen, baina azkenan hasieran izan zen herri batean, egunduko euskal bila sortu zen fiskaltzarekin eta gero fatxa autobus bat agertu zen handi, gero fiskaltzak erabaki zuen etzuela beste referendumik inputatuko konturatu zelako, jendeak ba, represioa balin badagoela, bakzio dagoela eta jende animatu egiten dela. Eta gero ere Katalunian egon ziren beste bi erreferendum, 9M eta bat urriak batean. Kataluniako hildoari jarraituz ere, hemen ere udal mailako erreferendumak egin ziren, ez denak data beretan, baina erabaki zen gehiago ez egitea ze etapa hori burututzat jo baitzen. Zuek Galizian erabakitzeko eskubidea erreibindikatzeko orduan oso argi eta garbi eta baitaren orbanakoen eskubideak eta eskubide kolektibak ze lan estrategia duzue. Posible ikusten duzu ezaket egin dituzuen udal mailako erreferendumak edo ez duzuen hori egokitzat jotzen edo beste ekintza batzuk egin dituzuen. Bueno, oraingoz ez zaigu iruitzen posible guk izena jarri genionean, plataformari, Biagale gaurretan pentsatzen genuen, eta hori bururatu zitzaigun, pentsatzen genuelako bide propio bat behar genuela. Eta egia da, hor daudela Katalunian, Euskal Herrian dituzuen plataformak, baina zentzu horretan esango nuke gizarteak desberdinak direla. Hainbat bilera egiten ditugu, batzuk txikiak, beste batzuk ertainak, beste batzuk handiagoak, era guztietako kolektiboekin,
kulturaren arloko asko, kirolaren arloko asko, hasiera batean elkarten elkarte gisa sortu zelako gure plataforma ez maila individualean gero garapen hori izan badu ere. Eta horretan dihardugu orain, horretan ari gara gure energia erabiltzen, Compostelan, adibidez, jendeari dei egiten genion, apirilaren 18-rako, eta ideia batekin, eta zela hain zuzen ere kolektibo desberdinen ordezkari gisa egotea bertan babesa agertuz, baina ez genuen egin inolako erreferendumik, baina uste dugu ba, hiru urte ditugula eta pedagogikoki oraindik lan asko dugula egiteko. Eta hasiko dugu kanpaina bat, futbolean adibidez selekzioak bultzatzeko, eta abar, eta ikusten ari gara oraindik ere gaur egun babes horiek indartu behar ditugula. Ez dakit gaur egun oraindik tresna egokia izango litzatekeen erreferendum bat proposatzea. Uste dut oraindik ere oinarrizko lan batekin behar dugula, burujabetzaren garrantzia zein dena azaltzeko zergatik den garrantzitsua ekonomia autozentratu bat izatea, kultura zari garelako, baina etorkizuna zari garelako, eta horrexegatik orain egiten ari garen lanean, ari gara saiatzen algaren leku guztietara iristen oinarrizko lan horrekin. Ze terminologia erabiltzen duzute, gero ere planteatuko diot Marceli eta Malurri, baina erabakitzeko eskubidea da, edo autodeterminazio eskubidea, edo estatua da, independentzia republika, zeintzuk dira pixka bat erabiltzen zuen terminoak zuen erakundean? Bueno, guk jasota dugu gure printzipio gisa, hiru oinarrizko printzipio esaten dugu. Galizia nazio bada munduan, bigarren printzipio autodeterminaziorako eskubidea eta hirugarrena demokrazia erabakitzea da. Beraz, uste dugu zentzu horretan autodeterminazio eskubidea da galegoak erabakitzea modu libre eta demokratikoan zer izan nahi duten zentzu horretan. Guk jartzen dugu pankarta aurrean hor bultzada guztia, baina bai, herria izan behar duzu atzean, jendea izan behar duzu atzean. Beraz, guk esaten dugu oinarrizko eskubidea da, erabili nahi duguna, hau da, erabakitzeko eskubidea. Dena delako azken emaitza, erabaki egin beharko dute galegoek. Baina, nik uste dut importantea dela, etorkizunari begira beren seme-alabak hor izatea, lan duin bat izan dezatela, hizkuntzaren eta kulturaren defentsa, hau da, bide batzu jorratu behar dugula jakiteko burujabetasuna funtsezkoa da, gu galegoan zaten duguna, dezidir onos, hau da, gure hauziei buruz erabakitzea hori funtsezkoa iruditzen zaigu. Hain zuzen ere, ari gara Espainiako estaturen aurrean hitz egiten, eta baita ere, Europaren aurrean ere Galiziak bere interesak definitu alizateko erabakitzen delekuan. Ari buruz erabakitzen den lekuan, baina horiek izango lirateke, hau da nazio bat gara, milurtekoa gainera, zentzu horretan noski, erresuma suebiaren aurrekoa, eta baita ere Espainiako ideiatik, baina askoz lehenagotik denak hemen, gero autodeterminazio eskubidea, eta ez dago gauza demokratikoa gorik, ez balin bada behintzat, erabakitzea nola nahi duzun zu gobernatua izan. Horrek esan nahi du zuek aurrezten ari zaretela denbora, katalanek erabakitzeko eskubidearen inguruan, pentsatzeko eman zuten denbora hori aurrezten nahi zareteza, hortik gero burujabetzara eta barrera igarotzirelako ez da, eta Euskal Herrian ere gure eskudagorekin ere antzeko zerbait gertatu zen, ez da, Katalunian bazegoen mugimendu bat, indarrak metatzekoa, independentziaren alde egon ala ez, erabakia hartzeko, hartzaren aldeko mugimendu bazegoen ez da, eta tira, ba, Nafarroan ere alde bozkatu zen, erabakitzeko eskubiaren alde, eta bar, baina, beno,
Eta hori pixka bat, aipatu nahi nuen uste delako, Katalunian denbora eskaini ziotela, izuzten ere, erabakitzeko eskubidearen inguruan, demokratak zirenen indar hori emetatzeko, purista galego katalan batek ere esaten zuen, ni ez nago independentziaren alde, baina utzi da zu erabakitzen, ez da? Eta gero, galdera bat ere Marcelentzat, Omnium historikoki erakunde kultural bat izan zen, etzen hainbeste sartu arena politikoan, erabakitzeko eskubidearekin eta barrekin lotuta. 2010ko prozesua izan zen politikoagoa, nola eman zuen jauzi hori Omniumek? Hizkuntzaren eta kulturaren alde zegoen erakunde izatetik, hizkuntzaren garapenaren eta Kataluniako kulturaren garapenaren aldeko erakunde bat izatetik, erakunde politikoago bat izatera. Sartu zelako hain zuzten ere prozesu politiko horretan indar handia zuen eragile gisa, aurretik agian prestigio handiko erakundea izan zenean. Nola eman zenuten jauzi hori eta zerk bultzatu zintuzten bilakera hori izatera eta jauzi hori ematera, agian jauzia baino bilakera bat izan zen? Izan ere gure nazio guztietan gertatzen zaigu, Espainiako estatuan bezala, ba, defenditzea zure ama hizkuntzan eskolarizatua izateko eskubide hori edo kultura defenditzea. Tesi unibertsal gisa, eta hori diktadura baten erdian, 71. urtean hori politika egitea zen, noski. Guk politika ugari egin dugu beti, alderdiko politika ez dugu inoiz egin, hau da gizarte zibilaren eginkizuna oso argi eduki dugu beti, naiz eta oraindik ere ez diren oso egun egokiak Kataluniako politikari buruz hitz egiteko, baina guk errespetatu egiten dugu politika, nahi dugulako haiek ere errespetatu dezaten gure independentzia. Eta gure burujabetasuna, guk ez dugu diru publikore jasotzen, ez dugu euro bakar bat ere jasotzen, eta nahi dugu haiek ere gure independentzia errespetatzea. Horregatik hain zuzen ere, urteetan zehar evoluzio bat egonde, badibidez joko olimpikoetan, Omniumek adibidez parte hartu zuen nazioarteko kanpaina batean, Freedom for Catalunya izenazuna, eta hor erakusten zuen, ze jarrera zuen, bere borondatea zuen aktivismo politikoa egiteko kulturatik eta hizkuntzatik harago, baitere 80ko hamarkadan ere manifestaldietan parte hartu zuen, baina egia esan 2000garren urteetatik aurrera, Aznarren gobernutatik aurrera, batez ere Zapateroren gobernutik aurrera, eta baita ere epaiaren aurretik edo estatutuaren bilakareren aurrean, tsunami bat izan zen Kataluniako gizartean, kontzientziazio majoritario bat izan zen, ezinezkoa zelako aurrera egitea, eta lengua defenditzea edo kultura defenditzea beti ere Espainiako estatuaren barruan bageunden. Hori gogo eta bat izan zen, idea bat izan zen, eta Omnium ideia horretara iritsi zen 2012 urtean, 2010ean ere manifestaldia handi bat egin zen estatutuaren epaiaren aurka, Omniumek antolatu zuen, beti borondate berarekin, lehen oso ondo esan duzun bezala, Martxelo, hau da zeharkako borondate bat, Omniumek bandera gisa izan duena, betidanik gogoratu duzun bezala defenditzen zituenean subirautza, buru jabetasun, printzipioak eta aurrean zituen partidu alderdi katalanista guztiak, manifestaldi horiek, somos una nación, zuen lema gisa, dugu erabakitzeko eskubidea dugu. Nomenklatura hori erabiltzen genuen, ze oraindiken ere indarrak metatu nahi genituen, guk beti esaten dugu gehiago izan nahi duguela, independentismo katalana duela 10 urte, 110 zen. Orain azken hauteskundeetan 142 lortu dugu, aizu. Eta lor badezakegu 160, ba oso pozik egongo gara, baina baita ere esaten dugu, estatuak jokatzen duen modua ikusita, autodeterminazio eskubidea erabili ahal izateko, gehiago izateaz gainera erabakimen handiago izan behar dugu, erabakigarriagoak izan behar dugu, eta azken 5 urtean gertatu denaz ikasi behar dugu. Eta horrek utzi behar dugu, jauzi behinbetiko bat ematen guk, hala ere uste dugu, erabakitzeko eskubidearen inguruan gehiengo handi zabal batzu biltzen direla, eta herritarren 142 azken hauteskundeetan guztiz independentistak ziren hautagaitzak bultzatu zituen, baina batu egiten badugu zenbat alderdi dauden
independentziaren edo autodeterminazioari buruz horrek ematen du Kataluniako parlamentuaren bi herena, beraz gehiengo zabala handia badago horren alde, errepresioaren kontra eta baita ere autodeterminazio eskubidearen aitorpena eskatzen dutenak, beraz autodeterminazioaren kontzeptua lehen aldi horren ondoren, indarrak metatu ondoren, kontzeptu bada zeina gizarte osoak bere posizioak argitzen dituen bertan, eta guk Kataluniako Errepublika bat nahi dugu, eta horretarako hain zuzen ere independentzia lortu behar dugu, hori argi dago. Nire ustez posizioen argitze horrek utzi digu ez da bai argiago bat egiten, baina galdu gabe aldi berean zabaltasuna eta jendea bidean galdu gabe kontrara jendea metatuz eta jende gehiago erakarriz. Eta horrek sentiarazten gaitu oso indartsu, baina egia da gainera estatuak ez diola jaramonik egiten gure arrazoiei. Horregatik hori da Omniumnen ondorioa eta Kataluniak duen ondorioa. Omniumnek oraindik ere jarduera nagusitzat ditu, ba egiten ditugu besteak beste, literatur gala nagusiak Katalunian, sari prestigiotsuenak ematen ditugu letra eta kultura katalanetan, San Jordi saria, letra katalanen saria, baina ondorio batera iristen gera baita ere. Hau da, kultur nazioa, hizkuntz nazioa, hau da, espazio partekatu hau izateko borondate hori, edo autodeterminazioaren bitartez egikaritu behar dugu, eta edo bestela izan dezakegu errepublika, ez badugu errepublika independente bat, ez dugu bizirik iraungo estatu baten barruan. Ederki frogatu baitigu ere, etzaiola bat ere interesatzen guk eskatzen duguna, horrek ez du kentzen, Espainiako estatuan eta beste foro batzuetan, seguru nago beren elkartasuna badutela eta estatu ikuspegi desberdin bat dutela. Eta espero dezagun haien onerako egunen batean gehiengoa izango direla, baina hori oraindik ere ez da horrela. Baina Katalunian bai badugu, baditugu baldintza horiek irautzeko, egoera irautzeko eta eskubidea, autodeterminazio eskubidea erabiltzeko eta zimenduak 78ko erregimen hori irautzeko, hainbeste kalte egin baitie paisos katalansi, Euskal Herriari, Galiziari eta hainbeste pertsonari ere Espainiako estatuan. Hori da gure borroka eta borroka hau lotu egiten diogu hezkuntza ereduari, ze jazarri egiten digute etengabe eta katalanaren ere babesa bultzatzen dugu, ze etengabe nahi dute hizkuntza jazarri gutxietxi, minimizatu, kulturari lotzen gatza joko esio elementu bat baita guretzat. Baita ere azpiegituretan gertatzen da, orgasunean gertatzen da, zergetan ere, lurraldearen borrokan ere, delta dele bratik asita, eta iparraldera, krisi klimatiko ere tartean dago gure, erlian gertatzen den guztia ezin dugu guk erabaki, eta egoeraren aurrean argi dago ulertzen dugu Espainiak ez baditu arrazoiak entzunai, eta bakarrik indarkeria eta represioa erabiltzen baldin badu, orduan gure iritziz ezin dugu besterik egin baizik, eta planteatu Omnium gisa guk nahi dugu herritarren bizitza hobetu eta apustu egin nahi dugu autodeterminazioaren alde eta Kataluniako Errepublikaren alde. Zuen kasuan gainera, baten bate pentsa dezake, bilakaera politiko esan dut lehen, aktivismo politikorako bilakaera hori izan zenutenean, lehen ere Omnium hortzagolako, baina bilakaeraren ondorioz, erreferendumen ondorioz, udaletan egin zenituzten erreferendum horien ondorioz, Palau San Jordin, asanblada bat egon zen, larun bat arratxalde batean, eta ederki gogoratzen dut, igandean guk, egunkarian atera genuen argazki nagusia izan baitzen hain zuzen ere, batzarraren argazki panoramiko bat, eraketa ekintzarena, eta Kataluniako lagunek esan zeguten ez ezazu egaldu, eta gogoratzen dut, larun bat arratxalde hartan, bilera egin genuela, egunkariko bulegoetan, eta nahi genuela inzuzen ere islatu batzar eratzaile hartan sortzen zena, eta horra puztu bat egin zen, eta ongi atera zen ez da, eta uste dut Omniumek ere
aktivismo politikorako jauzia eman zuenean, ez zuela galdu, eta zuk esan bezala, bazkide kopurua gora egin du, ez da, 2005-etik gaur egunera arte, eta nik traizio egintza bat egingo dut, ez diudalako Marceli galdetuko ea nola dagoen egoera politikan gaur egun Katalunian. Badakit ez diatela barkatuko, baina hemen edukita eta dagoen txokolatarekin nola ez diozu galdetuko. Bueno, gero bai galdetuko dizut, paperari buruz, ez analisi alderdikeriaz izan dezaken analisi bat egitea, baizik eta galdetza bai zer paper izan dezaketen gure Eskubia Galega eta Omnium bezalako erakunde batzuek katalizatzaile gisa horrelako nahasmasa gertatzen direnean erakunde politikoetan, ez da jende askoa haserretzen delako eta abar. Baina tira, traizioaren apoa irentziko dut eta galdetuko diot Amalurri. Amalur, zuk nola ikusten duzu eta Mariari ere gauza bera galdetu nahi dut geroago. Badaude prestigioa duten erakunde batzuk, gugureak ditugu, Galizian beraiena dituzte. Nola lor daiteke Omniumen kasuan bezala, aktibatzea kausa baten alde, zer gertatu beharko litzateke horrelako erakunde kulturalak, linguistikoak, aktibatzeko kulturaren edo hizkuntzaren garapenean dabiltzan horiek, esku har dezaten horrelako prozesuetan, zer elementuk lagun dezake horretan, edo zaila iruditzen zaizu, agian esan dezaketelako, ez dutela nahi sartu horrelako alderdikerietan, zer deritzozu? Bai, galdera oso zilegi da orain, hain zuzen ere orain 11 gara prozesu honetan horretan ari garelako. Hain zuzen ere egiten ari garen lanetako bat da bilatzea indar horiekin ditugun puntu komunak, desberdinen arteko indarguneak bilatzen ari gara eta ez dugu erantzun argirik, ez dugu irtenbide argirik eta bai deritzo dela garrantzitsua dela. Garrantzitsua da elkar ulertzea, elkarri entzutea, eta hori izan da gure eskun hasieratik izan dugun oinarrietako bat, orain herri mugimendu askorekin lanean ari gara, eta egin ditugun galdeketetan ere entzuzen ere ariketa hori egin dugu. Eta izan da hitz egitea ideologia oso desberdinak dituzten pertsonekin, oso egoera desberdinetan daudenekin, talka egiten duten egoeratan daudenekin, entzute aktiboa baliatuta. Eta 11 gara abiarazteko hain zuzen ere, 50 mugimendu sozialetik gorarekin jarri ginen harremanetan. Guk ulertzen genuen denak ari zirela erabakitzeko eskubidearen inguruan, burujabetzaren inguruan lanean dagoeneko, gai sozialekin lotuta, ekologikoekin lotuta, eta hasi ginen 50 mugimendu horiekin hitz egiten, gure asmoa mai gainean jarri genien azaltzeko herri ekimen bat martxan jarri nahi genuela erreferendumaren alde. Eta seginen hain zuzen ere entzuten bakoitzak zuen diskurtsoa hainbat gairen inguruan, adibidez, erabakitzeko eskubidearen inguruan, oinarrizko eskubideen eta askatasunen inguruan, erreferendumen inguruan, autodeterminazio eskubidearen inguruan, demokraziaren inguruan, eta beste askoren inguruan. Haien ikuspegia azaldu ziguten, entzun genituen, eta horrela sortu genuen lehenengo elementua. Gure eskutik hartu genituen beraiek partekatutako informazio hori guztia, testu hori guztiak hartu genituen, gure oinarri sozialekin partekatu genuen hori guztia, partea idatza prozesuetan, eta horrela sortu zen 11 gara manifestua, hain zuzen ere komunean ditugun oinarri horiek abia puntutzat hartuta. Zeren inguran erabaki nahi dugun, nortzuk eta non erabaki nahi dugun, eta nola erabaki nahi dugun. Hor, badaude, komunean dauden puntu oso garrantzitsuak. Eta hori izan da, nire ustez gure eskuk lanerako erabili duen oinarrietako bat eta gakoetako bat,
espazioak sortzea, eztabaidarako, elkarri entzuteko, eta ikusten ari gara, hori gainera islatu egiten dela gizartearen borondatean. Azken batean denok izan nahi dugu gure etorkizunaren jabeak, denok erabaki nahi dugu egunerokotasunean eragiten diguten gaien inguruan. Eta hori abia puntutzat hartuta, sortu zen 11 gara dinamika, eta hasieran 50 herri mugimendurekin edo mugimendu sozialekin lan egin bagenuen ere, beste 22 mugimenduk eman dute urrengo urratsa dinamikan parte hartzeko gure eskurekin batera, eta ikusten ari gara, antolatzen ari garen, eztabaida saio hauetan ere mugimendu askok parte hartzen dutela, ordezkari askok parte hartzen dutela, orain dinamikan ez daudenetako asko, ari dira ikusten behar bat dagoela, beharrezkoa dela hemen erabaki ahal izatea eta herritarrek erabakitzeko tresnak edukitzea. Eta gakoak, ba, esango nuke hitz egitea, elkarri entzutea, eztabaiderako guneak irekitzea, eta gure artean akordioak lortzeko aukerak sortzea. Eta Maria Josek esan duenaren aritik pixka bat, Galizian kontsultak egiteko aukera planteatzen ari ote ziren galdetu diozu, eta iruditu zait interesgarria zela berak egindako hausnarketa, guk ere ikasi dugulako prozesu honetan zehar, ikasi dugu erabakia prozesu bat dela eta ez egintza zehatz bat. Eta prozesu horretan urratsak eman behar dira kontsulta batekin baino lehen. Zeintzuk izan daitezke konfiantzak saretzea eta eraikitzea, desberdinen artean hitz egitea, zabedarako espazioak sortzea, akordioetara iristea, adibidez, erabaki nahi dugun horren inguruan, zer erabaki nahi dugun, eta nola erabaki nahi dugun, eta non erabaki nahi dugun adostea, eta uste dut horre denok dugula ezer ikasi eta ulertu behar dugu erabakitza prozesua dela eta ez egintza zehatz bat esan dudan bezala. Eta horretarako baldintzak eta aukerak eraiki behar dira eta horregatik oso interesgarria iruditu zait Mariak egin duen hausnarketa. Iruditzen zaidalako hain zuzen ere hori jartzen duela agerian, lehenik eta behin baldintzak sortu behar ditugu eta ez gauzak planteatu aurreko lan hori eduki gabe, bestela ez dituztelako helburua beteko. Ezakit erantzun dizua, Martxelo, saiatu naiz. Bai, bai, erantzun didazu, kontua da ze elementu bateratu behar duten herritako erakundeak, adibidez Omniumen kasuan, ze baldintza egon behar duten hain zuzen ere, nik uste dut Omnium ere, Marcelek esan duen bezala, ez dira, monagilo kuadrilla bat, meza ematen laguntzen dutenak eta gero alderdi politikoan sartzen dutena, beste bide bat dute. Baina baldintza batzuk daude Katalunian, ba, Omniumek ere bere aktivismoa duelako, bere ekintzailetzea duelako. Maria, zuen kasuan, Galizian, ari zarete ehun hori ere sortzen, sare hori sortzen beste jende askorekin hitz eginez, eta ekitaldi asko antolatuz, ikusten duzu interesgarria dela ere herrialdeko erakunde handi horiek baldintzak egokiak sortuzkero bat egitea, urrun ikusten duzue? Bai, nolabait gu hortik hasi ginen, hau da, lehen da bizi, lehen elkartekin hitz egin genduen, sindikalismo nazionalistarekin lotutakoekin hasi ginen, sindikatu nagusiarekin hasi ginen estamentu guztietan, Konfederazio Intersindikal Galegoa. Beraz, fundazio horretatik aterazen, zegatik, zegarekin, lotutarkoarekin, lehen bileretan, zegu sortu ginen elkarten, elkarte gisa, babes individualak bilatu horretik. Beraz, nik uste dut ezinbestekoa dela, hau da, nolabait, antolatzen ari zarenean herrialdea, bai kulturarlotik, bai sindikalgintzatik, bai politikatek alderdietatik, ikiroletatik, ingurumen arlotik, guk hor 70 elkarte gara,
hortik sortu zen Bia Galega talde horretatik. Hasiera batean 41 horrela ziren eta gaur egun ia 70 elkartek parte hartzen dute Bia Galegan. Beraz, nik uste dut lan hori ezinbestekoa dela, funtsezkoa dela. Hau da, besteari entzutea eraikitzeko, baina baita ere nolabait hor egon behar du norabide bikoitza entzute aktibo horretan. Hor gainera egiten dugu haien ustez eraginkorragoa izan daitekeen hori, eta baita ere beste die batzuetan sakontzen dugu, edo beraiek egiten, edo pentsatzen ari diren ekintzailetzan ere parte hartzen dugu. Uste dugu 100 sare bat dagoela oso ondo egituratua maila sozialean, sortzen da elkarteen sare horretatik, mota orotako sarea, eta hortik atera bartzuen noski, Bia Galegak. Eta beraz, lan hori ez da bakarri beraiekin hitz egitean, baizik eta Bia Galega sortu egin zen hasierako batasun horretatik, hau da 40 elkarteetatik hasi zen arlo guztietako elkarteak, lan arlokoak, ekintzailetzan, sindikalgintzan, politikan eta beste hainbat arlotan esan dudan bezala. Nik uste dut lan hori ezinbestekoa dela, ezingo genuke hasi, ezingo genuke iritsi ezertara bide horretan, ez bagara batak besteari, ez badio batak besteari laguntzen, eta lan hori ez badugu elkarrekin egiten adibidez, gutxienez Galiziaren kasuan. Galdera praktiko bat, uztailaren 25a da zuentzat ere referentziazko eguna, Bia Galegaren zat ere, zuek bat egiten duzue, ezakite deialdi horretara, edo ez guk bat egiten dugu, eta kasu honetan ba, manifestazio horrekin, handi horrekin bat egiten dugu. 20an ezin izan zen egin, ezakigu 2021an posible izango den, baina manifestazioa handi bada, 20.000 pertsona inguru biltzen dira Compostelan, eta nazionalismoak egiten du deialde hori. Hor dugu gure pankarta, eta hor bentsat urtean behin uztailaren 25 horretan, Galiziako aberriaren egunean banatzen ditugu gure eskuorriak, eta gonbidatuta sentitzen gara parte hartzeko noski. Ez luke zentzurik ala ez izatea, gu ere kontu handi zibiltzen gara zur jokatzen dugu egiten dugun lanarekin. Baldin badago ingurumena jorratzen duen elkarte bat, guk ez dugu beraien lana egiten, guk egiten duguna da lagundu, indartu beraiek egiten dutena. Eta kasu honetan egiten denean deialdi patriotiko hau gu horregoten gara noski laguntzen, gonbidatu gisa kasu honetan. Eta uztailaren 25an badakizu azken urteetan bilakare bat egon den esloganetan, aldarrikapenetan, edo beti izan da galegismoaren aldeko manifestaldia, hau da aldarrikapen aktibo egiten duena, baina denboraren arabera aldatu egin dira esloganak, ze orain beste mota batekoak dira. Bai, zentzu horretan, lehen esan dudan bezala, nazionalismoa hemen beti ere aldarrikatu egin du burujabetasuna eta erabakitzeko eskubidea. Zentzu horretan hor baditugu bateragune garrantzitsuak. Gu ez gara, ez diogu sekula utzi plataforma independentista bat izateari, naiz eta ez gauden une horretan, orain eskatzen duguna da erabakitzeko eskubidea. Galegoek, herri galegoak erabaki dezatera nahi duten moduan, nola nahi duten bere burua gobernatu. Nik uste dut zentzu horretan badagoela batera gune garrantzitsu bat, ba, esate baterako bloke nazionalista galegorekin. Eta horrela beti, horrela defindu ditu izan da nazionalismotik erabakitzeko eskubidea. Hau da, galegoek bere burua goberna dezaten, beraiek nahi duten bezala eta bere burua goberna dezaten. Modu historikoan ere, gu ospatzen ari gara autonomia estatutuaren 40. Urte urrena, hau da, tresna zaharkitua, jadenik ez dio erantzuten behar dugunari. Eta auskoz ere gauza gehiago lortu beharko ziratekeen eta lortu zirenak baino. Baina ez da guk behar dugun tresna, etorkizunerako aurrera egiteko tresna, erabakitzeko tresna. Eta zentzu horretan, zentzu historikoan, 36 autonomia estatutua zentzu batzutan, askoz ere aurreratuagoa zegoen ideia horretan.
Hau da, behar zirela tresna propioak herrialde hau aurrera bidean jartzeko. Eta batez ere bilatzeko hori hain zuzen, askoz ere bizitza sozialago demokratikoago bat eta berdinagoa eta aurrera bidean dagoena. Bai, galdetzen izun lehen Marcelek ere aipatu delako eta berari ere galdatuko diot 2010-ko manifestazio ura, uztailekoa, retailaden aurkakoa izan zen, administrazioaren aurka teorian autonomiaren alde egiteko, baina moztua edo murriztua izan zen autonomia estatutu bat zen, ez da? Eta Inigo Urkullu ordan alderdeko presidente gisa ere, han egon zen parte hartzen, eta joan ziren Majestikera, mitiko horretara, akordio batzuetan mitikoa den hotel horretara, kafe bat hartzera, eta Artur Mas eta Urkullu bertara sartu ziren esan bezala, kafe bat hartzera, estatutuaren aldeko manifestazio hori baino lehen, retailada edo murrizketa horien kontra, eta kafe hartzetik atera zirenean, ez dakigu zer nolako azukra bota zioten, ikusi zuten Katalunia eraldatu egin zela, 45 minututan estatutuaren alde eta retailaden aurka, egiten dute ialdia eta 45 minututan eraldatu egiten da Katalunia, eta bat batean independentziaren aldeko manifestazio bihurtzen da, non eslogan nagusia den independentziarena. Zer hartu zuten kafe horretan, Masek eta Urkulluk? Zer gertatu zen hotel horretan? Kontuan izan da sartu zirela, eta barkatu esagerazia, autonomistak izan da sartu ziren, eta bietako bat bestea ez, baina bietako bat independentistatera zen. Zer bota zioten Masi kafe hartan? 2010-ko uztailaren 10-ean. Tira, agian izan zen aznarren espiritua, ez da, Majestikeko akordio horiek han sinatu zituen ez, ba, batek daki. Manifestaldi hartan gertatu zena izan zen, pixka bat lehen azaldu dana eraldaketa bat gertatu zen, bilakaera natural horretan katalanismo politikotik, historian zehar izandako bilbide horretan 19. mendetik saiatu zen, Espainiaren erreforma egiten, estatuan eraldaketak sustatzen, modernoa izan zedin, eta zentzu horretan alegin eta saiakera asko egon dira bi mende hauetan. Eta azken saiakera horietan, hain zuzen ere, Maragall presidentarena dugu, Zapaterorekin, non saiatu ziren estatutu horretatik tira egiten ikusteko ea lortzen zen Katalunia nolabait moldatzea estatuan, baina ikusi da ez dela posible, enkaje hori ez da posible. Eta Kataluniako gizartaren zati batek hori nahi zuen, Kataluniaren enkaje hori nahi zuen, nahi zuzen ere, gutxi ginen independentistak hasieran urtea haietan. Baina jendea joan da ikusten ezinezkoa zela, Maragallen proposamenaren blokeoa ikusita, ikusten da nola askok nahiago duten moztu, eta ez bakarrik gobernua PP-rena denean, baizik eta baita ere soerena denean, berak egin baitzituen murrizketa horiek estatutuetan, kongresoan egiten den ponentzia hartan, eta nesan zenak ere kalte handia eragin zuen asko barre egiten zioten katalanen borondateari eta adierazpen asko kaltea egin zuten, barre egiten zietan adibidez hizkuntzaren babesa bezalako gaiei, eta estatutaren murrizketa horietan egin zuzen ere, bilatzen zuten murriztea adibidez aitortza, herri gisa, hizkuntzaren babesa, hizkuntza ereduaren babesa, horiek guztiak murriztu nahi zituzten duela 15 urte adostasunak zirenak Katalunian. Eta garai hartan nahi zen lortu hori babestea, blindatzea eta zabida beste maila batera eramatea, baina erabaki zuten ezetz esatea eta ondorioa zeintzuk izan ziren, ba, orain ikusten duguna, gure proiektua independentistena gehiengoarena izatea, eta olatu horrek aurretik eraman zuen Kataluniako sistema politiko osoa
Eta gaur egun oraindik ari gara ondorioak pairatzen positiboak, zentzu batean, ikuspegi politikotik bilakaera bat egon delako, erradikaltasun demokratiko hori indartu egin delako herritarrengan, defendatu egin nahi dituzte boz emateko aukerak eta kutxak ere, irudiak ikusi genituen urrian, polizia kolpeka eramaten zituenean, guztiok ikusi genituen irudi mingarri haiek. Eta uste dut beti izango dira gure arimarentzat mingarriak, eta zentzu horretan bada atzera biderik ez duen gertaera bat. Ez dugu ahaztuko hori eta lortuko dute, ba, gehiago edo gutxiago tardatzea, lortuko dute errepresioak mina eragitea eta zentzu horretan izatea eraginkorra, baina ez dute lortuko Kataluniako herritarrek ez bilatzea, edo ez dute lortuko enkaje bat bilatzea jendeak ulertzen dugulako ezinezkoa dela katalanismoa eta balio partekatu hauek ezin direlako uzartu estatu monolitiko elebakar batean. Gainera ikusten da guztiaren gaineti dagoela estatuaren batasuna, azken urteotan argi eta garbi ikusten ari gara. Eta manifestazio hartan hasi zen olatu gura, hori esango nuke, ANC eta urte batzuk eragoen garrantzitsuak izan diren mugimenduak orduan indartzen hasi ziren, MAS presidentetik hasita, baina baita ere, beste alderdi guztietara ere iritsi zen, posizioak hartzeko unea, PSC-ek ere egin zuen hasieran, katalanismoaren jarrera historikoria defendatzeko jarrera, gaina bazo den Maragallen partidu eta gobernuetan parte hartu zutenak eta bar dagoeneko alderdi horretan ez daudenak joan egin dira eta zentzu horretan esan dezakegu ez ezaguna dela alderdi hori eta gainera baita ere adostu zutelako adibidez da 55 aplikatzea eta askotan ere iseka egin izan dutela, mespretxoz jokatu dutelako ere Omnium Kulturaleko presidentarekiko, gu beti errespetu handiz jokatu izan dugunean. Beraz, gauzak asko aldatu dira, azken urteotan, eta berriro diot, badakit, zure kazetari grin hori izosteko nahi izan duzula, baina... Bueno, bi galdera ditut gero ere egiteko, bueno, gero segongo izkizut. Bai, bakarrik esan nahi nuen gauza politikoki oso gaizki badoaz ere, Junts, Eskerra eta Barrados jartzen ez badira eta elkarrekin borrokan aratzen badira, herritarren beti bezala, herritarrak gainetik pasako dira, berriro ere bozkatuko dute, botontzietan, eta bozkatuko dituzte independentistak edo ez, baina mugimendu independentista herritarren gandik sortu da, eta bai alderdien bere lan egin dute, ez dut egingo alderdien aurkako diskurtso bat, asko beraien askatasunarekin ere ordaintzen ari direlako kartzelan edo erbestean, baina gaur egungo egoerak gaizki ukatzen badu, uste dut dena den herritarrek erantzungo dutela. Nik uste dut, Amalur, Kataluniako kasuak erakutsi digu bi agertoki, Espainiako eta Europako agertokiak, eta proposamen hauek bietan babes gutxi dutela. Ez dut esan nahi ez daudela banakako babesik, baina babes gutxi antzematen dira bi agertoki horietan. Adibidez, Madrileko kolektibo batek ere, bueno, ausardia izan du esate baterako kasu bakan gisa, eta... Horre, referendun bat egontzen ere bai erabakitzeko ariketa bat egin zutenak abenduaren batean duela urte bete bi urte Madrilen babesen bat egontzen. Batez ere Madrilen egontzen Errepublikaik monarkia izeneko kasu katalanak erakutsi digu Espainiako klase politikari dagokionez ez dagoela sebentiberatasunik aldarrikapen horietarako. Eta erabakitzeko eskubideren aldekoak hain zuzen ere. Eta Europak ere esan digu ez dela sartuko esaltza handietan. Europa dagoela jaun andre bat klub baten barruan, estatuen barruan, eta ez baldin badago estatuen aldetik onarpen bat, estatus bat onar ez bada onartzen,
Euskal Herriko edo Kataluniako edo Galiziako nazioak ez badira onartzen, ba berak ez direla sartuko Espainiako barne arazoetan. Beraz, nola lor daiteke babes gehiago, olako babes gehiago bai estatu mailan kasu honetan, gure kausaren alde, Euskal edo Galiziako edo Kataluniako kausaren alde, ze pentsa molde aldaketak egon behar du, edo zelan egin behar da egiten ari zaretenaz aparte, bakoitzak egiten duzuenaz aparte zuen nazioetan, hau da, Galiuska, olako Galiuska batek lagundu dezake horrelako babes handiagoak lortzen, edo kontrako izan liteke, edo zerbait okerrago ekar lezake, bai Espainian eta bai Europan. Bai, bueno, ez kontraproduzentea ez dut uste, eta gainea gure eskun aspaldi deramagu azpimarratzen lankidetzak ze garrantzia duen gure artean. Hau da, espazioak sortu behar ditugu, Galiuska bezalako espazioak, eta horrela blokeo horren horri aurrengo nioke, bai Europan eta bai Espainiako estatuan. Kataluniako prozesuan asko ikasi dugu, baina nik uste dut ere galdera garbi bat utzi digula Kataluniako prozesuak, hau da zer egin behar dugu estatu batek uko egiten dionean borondate demokratiko bati jaramon egiteari. Eta kasu honetan horrek garamatza edo eraman beharko gintuzke, iruditzen baitzait hori dela inteligente eta koherentena, hau da, agendak sinkronizatu beharko genituzke gure artean, bi helburu garbirekin alde batetik fronte demokratizatzaile demokratiko bat sortzeko Espainiako estatuaren aurrean, eta gainera ondo legoke proposamen bateratuta demokratiko bat sortzea estatuaren aurrean, maila gizarte zibilaren mailan proposamen bateratu bat uste dut geldi ezina izango litzatekeela, askoz ere indar handiagoa edukiko lukela hirurak batzea, eta gainera blokeo horren aurrean ez da errezite ez da Espainiako estatuak ez duola aldarrikapen nazionalistek jaramonik eginean, baizik eta ez du ere aldarrikapen demokratikoei erantzunai, hau da, eta hemen ari gara nortasunetik, identitatetik aragoko auzietan. Hau da, blokeatzea horren aurrean ikusten dugu baita ere gertatzen dela Europako mailan. Europa argi dago, Europa ere oso uzkur agertu da gatazkauetan parte hartzean. Baina nik uste dut gainera aukera nahiko egokia dugula, baita Eskoziako prozesuak irekitzen duena, bai Ipar Irlandako prozesuak Brexitaren ondorioz, eta baita ere pandemiaren kudeaketaren ondorioz, irekitzen dira abaguneak hor. Nik uste dut hor danak zai gaudela ikusteko ze gertatuko den Eskoziarekin, ze Eskoziako kasuak ireki dezake ate bat Europako esparruan autodeterminazio eskubideren alde. Eta horregatik uste dut, aukera horri ies egiten ustea, izango litzatekela ba nahiko larria, eta uste dut ez geniokela aukera horri ies egiten utzi behar. Gainera uste dut Europako etorkizunerako eztabaidaren esparruaren barruan ikuste dut ere aukera bat dugula interpelazio hori egiteko Europa mailan. Eta gainera kezka hori Europako etorkizunari buruzko kezka hori Europako erakundeak dute aspaldidanik 2017an esate baterako jadanik liburu zuri bat argiteratu zen Europako etorkizunari buruz. Eta orduan bazegoen kezka bat, erakunde europarrek zuten kezketako bat ze sinesgarritasun duten europar herritarren artean, erakundeek ze sinesgarritasun duten hain zuzen ere biztanleriaren artean, eta baita ere aurre egin ahal izateko auzi honi edo gatazka honi, uste dut denok argi dugula erakunde demokratizazioa bidez beharrezkoa dela Europan, protagonistak izan behar dugu herritarrok, noski Europako herritarrok, eta nik uste dut hor aukera bat dugula planteatzeko bide demokratiko bat gatazka hauek konpon daitezen. Ezakit, nik behintzat logika demokratiko batetik galdera bat egiten diot nire buruari. Eta galdera da, Europar batasuna justifika dezake
bere herritarren zati baten adierazpen eskubidea argudiatuz estatuen barruko gatazka bat dela. Bueno, Europako etorkizunak pasatzen baldin bada bere erakundeak demokratizatzetik, ba nik uste dut demokratikoki koherentea dela ere alde agertu beharko lukela berri herritarren parte bat blokeatzen dutenean bere borondatearen adierazpena egikaritzeko kasu horretan. Zentzu horretan uste dut hor aukera paregabea dugula gure ekarpena egiteko, demokratizatu alizateko Europako erakundeak eta baita ere Espainiako estatuari erantzuteko. Eta aipatu nahi nuke ere kasu horretan badaudela dinamikak eta proiektuak denbora badaramatenak aurrera egiten. Duela bi urte, hain zuzen ere, martxan jarri zen Eusko Ikaskuntzaren artean eta Estudis Catalansen artean ere bai. Eta hain zuzen ere, helburu batekin sortu zen, hau da, eskaini nahi da oinarrizko proposamen bat gatazka hauek ebazteko lurraldetasun burujabetzaren inguruan. Eta hain zuzen ere proposamen hori Europar mailan egiteko. Eta gaur egun, bi urte hauen ondoren, badugu jardunbide egokien kode bat proposatu alizateko Europari. Gainera, kontsentsu akademiko handi batekin. Hau da, kontsentsu akademiko handi bat izatekez bakarrik Kataluniako Akademiarena bat eta Eusko Ikaskuntzarena, baizik eta akademiko handi ospetsuek ere babestu dute. Eta ezagunak direnak, batez ere arlo hoietan lan egiten dutelako. Eta gainera, proposamen akademiko horrez gain, proposamen, beste proposamen batzuen gain, aste honetan Euskal Autonomia Erkidegoan ere ezagutu dugu beste proposamen bat. PNV-ek EAJ alderdiak egingo duena, eztabaidaren inguruan, Europako etorkizunaren eztabaidaren inguruan, eta proposamenetako bat da Europako gardentasun legea. Nik uste dut horre ere aukera politikoak egongo direla proposamen mota hauek egiteko, eta horrekin batera kontuan hartuz mai honetan gaudena, Galeuska deitu dugun mai honetan, gustatuko litzaidake proposamen hau egitea. Gizarte mailan, eta proposamen akademiko horrekin batera, eta aukera politik horiekin bateran ikuste dut maila sozialean lan egin beharko genukela eskaintza bateratu batean Europara eraman alizateko eskaintza demokratiko sozial bat zeinean gu herritar europarra garen aldetik Europari eskatzen diogun berma diezazkigula bide demokratiko eta baketsuak gure borondatea adierazi alizateko eta libreki erabakitzeko gure etorkizuna eta gure borondatea ere gauzatu alizateko. Nik uste dut hor aukera paregabea dugula eta ezetza badugunez gero, ze ez argi hori badugu dagoeneko, hau da ez parte hartze hori jadanik agindu digutelako Europaren aldetik, ba nik uste dut egokitu egiten zaigula baietzaren alde egitean, bairen alde egitean gure eskubideak bermatuak egon daitezen. Maria, zuk nola ikusten duzu Galeuska sektorial horien sorrera? Guk Euskal Herrian izan dugu idazleen elkarteena adibidez. Ezakite urtero edo bi urtean behin bilerak egiten zituzten Euskadin, Galizian, Katalunian, Paisos Katalansen eta Nos Diarioko zuzendaria, Bilauebekoak eta nik neuk. Guk zuzendarien Galeuska esaten geniona, egiten genuen, Katalunian gutungurutzatuak egiten zituzten, eta hor ba, guk parte hartzen genuen, eta aipatu duzu selekzioa, Galiziako selekzioa jorratzen hasiko zaretela edo hasiak zaretela, ez da, aldarrikapen horrekin, eta agian konfiguratu daiteke Katalunia, Euskal Herria eta Galizian arteko txapelketa bat. Eta nola ikusten dituzu Galeuska sektorial horiek idazleenak hor daude, zuzendarienak, agian kirolarenak ere posible izan daitezke, ezakit bestelako lanerako eremua bilagenitzake agian horrela edo parlamentoan dauden alderdiekin, adibidez, proposamenak elkarrekin eginda.
prentxaurrekoak elkarrekin eginda, horri iruditzen zaiztu badagoela lanerako eremu bat, bai, esango nuke, tira, Gale Euska 100 urte betetzera doala, ea, gai garen ere proposamen eguneratuak egiteko, eta indar handikoak egiteko, irailaren 11an uste dela, diadaren lehenengo urte urren hori, Gale Euska sortu zeneko ore, diada horren urte urrena. Eta mugimendua politikoa da, kulturala da, hizkuntzaren babesean dihardu, zuk aipatu dituzu, adibidez idazleenak, horrela mantentzen dutenak, Gale Euska horiek urtero, ezakit pandemiarekin ere ala izan den, baina badakit urtero izan dela, eta ni oso optimista naiz zentzu honetan hiru nazioen batasunari dagokionez, 1968ko maiatzeko pintada batek esaten zuen elkarrekin pentsatzea eta bultzatzea, eta esango nuke hori dela ideia, bideak desberdinak dira, eta gian ere ez da beharrezko elkarrekin pentsatzea, baina bultza egitea bai noski bide batean elkarrekin bultzatu dezakegu, indarrak biderkatzeko aukera dugu, ideiak aztertzeko aukera dugu, eta hemendik ateratzeko aukera dugu. Defentsa horretan, borroka horretan modu positiboagoan aritzeko. Eta hor, Gale Euska izan badaiteke bultzatzeko tresna hori, elkarrekin pentsatu ala ez, esango nuke aukera bat dela, baina ni pesimista naiz Europari dagokionez, uste dut berez Europar Batasuna erakunde antidemokratikoa dela. Multinazionalen Europa batean gaude, haiek agintzen dute, haiek gobernatzen dute, eta haiek ezartzen dute estatuen gobernuen gainetik ere. Beraz, horrere ez naiz oso optimista historikoki, ez da europeista izan Galiziako nazionalismoa. Europar Batasunean sartzera gindoa zela, merkado europeo ruina del pueblo galego, oiua entzuten zen. Eta tamales ikusi dugu ala izan dela, guretzat oinarrezkoa ziren sektoreak suntxitu egin zituelako Europar Batasunean sartzeak. Eta egia da, orain zagaudela, ikusteko ea Eskoziarekin zer gertatzen den, tira, kasu berezi badagoelako, ez da, orain Britania Handia atera dela Europar Batasunetik, ikusi beharko dugu zer gertatzen den Eskoziarekin, eta ikusiko dugu, eta agian kasu horretan aldatuko da eta agian onartuko du Eskozia nazio gisa. Eta hala bada, ongi etorria izango da, baina nik egia esan konfiantza oso txikia diot Europak nazioi egin diez haieken ekarpenari dagokionez. Nola ikusten duzu, Martzel, lan bateratu hori zen? Ni batzutan sensazioa izan dut, eta ulertzen dut, indar independentisten aldetik, Katalunian, hau da, jende asko, hemen prozesu bat ez genuen ez, jende asko han hartu zuen parte, eta Kataluniako diadetan, Kataluniako tikanpoko komunitatea handiena euskalduna zen. Beste batzuk ere urruti zeudelako, ba, bueno, kuenkakoak ere ziren joango ba autodeterminazioaren alde manifestatzera. Eta euskaldunak ziren beraz talde handiena. Baina batzuetan sentipen bat zegoen Kataluniaren aldetikan esaten zela, bueno, ba, ze euskal interbentzioak batzutan ere kutsatu egiten du, eta hor daude ja euskal gazteak hor Katalunian, etxe okupatuetan, ez dakit nongoak asaleta, zer ikurriña badago, eta presoen aldeko pankarta bat. Nik hemen lider independentista euskaldun batzuk esatu dute, bueno, joan gaitezela, baina joan gaitezela, bueno, ez gaitezela ere gehiegi joan, ze, bueno, katalanek egin baritu zela gauzak bere modura. Hortik, aparte, nola ikusiko zenukete Gale Euska sektorial batzuk egitea. Elkarrekin egindako lana ikusgai egoteko, biztaratzeko. Azken udatan Gale Euska literario batzuk egin ditugu,
hainbat egunkarien artean, ez bakarke gandetan, eta baita ere ipuinak argiteratu ditugu, jatorriz, euskeraz, galegoz eta katalonez itzulita, eta gero elkarri itzultzen diogu, eta udan argitaratzen ditugu 12 ipuin, 4 galegoz, guk argitaratzen ditugu denak euskeraz, eta beste eta gero Katalunian eta Galizian egiten dira ere bai argitaratu, eta gero bakoitza bere jatorrizko hizkuntzan. Nola ikusiko zenukete horrelako ekimen bat beste arlo batzuetara eramatea, sektore ekonomikora, kirol arloara, esate baterako? Galeuska sektorial horiek ze iruditzen zaizkizu? Bai, Maria Joseko zongi azaldu du. Badago, borrokak, aldarriak batzeko behar hori. Kasu honetan edo une honetan, Espainiar Estatua osatzen dugunon edo barruan gaudenon arteko elkarlan hau aspaldidanik dator. Diktadura frankistak sortutako erbestean ere lotura horiek mantendu ziren, hiru herrialdeen artean ikusteko ea nola egin ziezaieketen aurre egoerari. Eta esango nuke, urte hauetan zehar ikasi dugula, Espainiarra estatua oso indartsua dela, pentsat genezakena, baina indartsuagoa. Eta Katalunian bagenuen leku komun hori, ez? Eta esaten genuen Guardia Zibila sartzen denean, hauteskundeetan botontzi bat eramateko ordan irabaztiko dugu, ez dutelako onartuko Europatik eza, eta gertatu da eta ikusi dugu, ba ez dela ala izan, egia da elkartasuna jaso dugula herritarren eta hainbat erakundeen aldetik, baina ikusi dugu Europar Batasunak ez duela inolako arimarik, ez du arimarik Mediterraneo jendea hiltzen ari denean, nigandik oso gertu, eta ez da ere horrelako gatazkak gertatzen direnean. Eta kasu honetan, ikasten duguna zer den, barne kohesio maila handiak behar ditugula, lurraldean bertan, eta bat egin behar dugulako, partekatutako borroka hauek elkartu egin behar ditugu, Paisos Katalanzen, Euskal Herrian eta Galizian egiten ari dena, elkartu egin behar da, noski bakoitzean, gure errealitatu dugu eta egokitu egin beharko dugu gurera, baina aurre egin behar diogu, adibidez hizkuntzen defentsari, adibidez kulturaren defentsari, ikusentzunezkoen kultura horren defentsari, ez da, itotzen ari direlako gure ikusentzunezko sistema, gure telebistak berdin zaio, katalana, galegoa, euskara gertzen badira Disney Plus, eta horrelako streaming plataformetan, ez da, eta guk ere eskubidea dugu beste hizkuntzek duten indar berbera edukitzeko. Eta esango nuke gai horiei berehala heldu behar diegula, eta modu partekatuan bada hobeto, baina baita ere heldu behar diogu autodeterminazio eskubideari, eta ulertu behar dugu Espainiar Estatuak indarrez eta errepresioz erantzuten diola soilik Kataluniaren ariketa horri, baizik eta baita ere edozein eskariri. Erradikaltasun demokratikokoa baldin bada eta berdin dio Galiziatik, Euskal Herriatik etortzen bada. Horri dagokionez, elkarrekin badugu zer jorratu, esparru politikoan uste dut ere ikusten hasiak garela, azken aldian aliantzak sortuz joan dira alderdi soberanisten artean, ez soilik gure hiru lurraldeetako alderdiekin, eta ikusten ari gara nola hasi diren proposamenak aurkezten diputatuen kongresuan, eta hori interesgarria da. Azken urteotan, ezer jarri baditu kolokan Espainia borboniko honen oinarriak, Espainia lotxagarri honen oinarriak, justizia errepresio gile honen kloakak, zalantzan jarri baditu ezerk, izan da gure soberanismoaren aldeko apustuak, independentismoaren aldekoak, eta hor elkarri lagundu behar diogu.
indar handia egiteko, elkarrekin, eta zentzu horretan guk gauza asko egin ditugu, jarduera asko eta gehiago egingo ditugu, jendea oso aktiboa delako, eta elkarrekin egin dezakegunari dagokionez, agenda bat egin dezakegu elkarrekin, agenda komun bat, eta guk hori hain zuzen ere egiten dugu, ere Paisos Katalanzen kasuan, asko baterako aldarrikapenak dira. Badaude batzuk, erritmo desberdinak dituztenak, baina Paisos Katalanzen baitan lanerako eremua oso zabala da, eta hala da, ere, elkarri laguntzeko orduan, Espainiar Estatuaren egoera honen baitan gauden, nazio hauen artean elkarrekin lan egiteko, errepresioni aurre egiteko. Italiako kazetariak elkarrezketaren amaierara iristen direnean esaten dute azken galdera eta gero azkena egiten dute, sekula ez dute azkenarekin bukatzen, beti daukate ultimisima delako hori azken-azkenek hori beren kazetaritza egiteko moduan. Beraz, nik bi galderatxo ditut, erantzun laburrak eskatzen dituzuet ze ordu terri dara magu dagoneko eta satelitea deskonektatu egingo digute. Eta deskonektatu egingo digute satelitea. Beraz, lehen aipatu dugu Quebec eta Eskozia. Ziurrenez, desberdin ezengo litzateke Katalunian eta gure herrialdeetan, Quebecen 95ean ez balukete erreferium da galdetuko 0,5 punturen gatik. Eta 2014an Eskoziak ez bazuen gildu 2,5 punturekin gatik. Beraz, ikusten zegoen zen Eskoziaren evoluzioa, uste dugu, nolabide mobozitikan aurrea egoera txarra dela, jadanik ez dutula emaitza egokiak hauteskundetan, Quebeceko parlamentuan. Eta horrek pentsarazi genezake, hauetako prozesu batzuk naiz eta etorri diren gelditzeko, ez dizin dugu pentsatu behar bada ondorioak ordatuko dituela batzuetan, efektu hori gertatzen da oso egoera berezietan, justu iristeko momentu horretara, eta momentu hori ez balin bada ondo ateratzen, ba, ematen du, ez dut esango, bueno, kao efektu ban denik, baina asko kostatzen da, aparra mantentzea edalontziaren goiko partean ze ikusi dugu Quebecen, ematen du Eskozian oraindik ere mantendu egiten dela apar hori, kabaren apar hori mantentzen dela koparen goiko partean, eta bai, ea gure egoera desberdina den, eta ea aukerarik ote dagoen bistaratzeko egoera hori gurean Quebecek irabazi bazuen, eta Eskoziak ere irabazi bazuen nola ikusiko zenuten, hau da, aurreko erreferentoiek ondo ez ateratzea ze ondorio ekarri du. Bueno, ez espero ziteken bezala, Quebecen kasuan argi dago etzela ondo atera, Eskoziaren kasuan ze bilakaera izan duen. Azken hauteskundetan alderdi independentisten aldetik, Scottish National Party berdentzat ondo etorri da, handitu egin dute beren maila, baina erreferentoiek herrialde demokratikoetan adibidez Erresuma Batuan. Bueno, laburrak, mesedez, laburrak izan. Bai, oso laburritze egingo dut. Nik uste dut erantzuna, bueno, Nicolas Sturgeonek eman dizu erantzuna, aste honetan bertan, esan du, bai, egingo da Eskozian erreferendum bat, baina ez du esan noiz. Eta nik uste dut afirmazio baiestapen horiek egiten direnean jadanik zati handi bat irabazia dagoela. Beste gauza bada gehiengo horiek izatea Eskozia estatu independente bat izateko. Baina denok dakigu erabakitzeko eskubidea lortu egiten dela erabili egiten denean, eta Eskoziak erabili egin du, eta Quebecek ere erabilin du bere eskubidea. Eta egia da gaur egun ez dituztela gehiengo horiek Quebecen planteatu alizateko beste erreferendum bat, baina argi dago gutxienez, duela aste batzuk, uste dut, Quebecen edo hilabete batzuk, esango nuke, ebazpen bat egon da, eta ebazpen hori Quebeceko parlamentuak erabaki zuen, hau da, argitasun legea kontra jartzen zuen horretan, hau da, non erabaki behar diren baldintzak, prozesuaren baldintzak, erabakitzeko baldintzaren prozesuak, gehiengo argien kasuak non
Hau da, auzitegi gorenak jadanik erabaki du konstituzionala dela lege hori edo ebazpen hori bere garaian parlamentuak onartu zuena Quebecen. Hau da, erabaki dezatela Quebecen erabakitzeko eskubidea. Non eta nola gehikaritzen den eta onartu egin du gainera gehiengo argi gisa 150ra gehi bat eta konstituzional gisa jo da. Beraz, hau guztia azken batean nire iritziz arrakasta hutsa da. Hori da guk bilatzen ari garena. Horretarako sortu zen gure esku. Hau da, guk hori hemen bagenu gure esku ez legoke. Bizirik hori argi dago eta horregatik dugu aldarrikapen hori erabakitzearen eskubidea eta gure borondate demokratikoa adierazteko eskubidea ukatu egiten zaigu, blokeatu egiten zaigulako. Eta egia da eta hori askok dakigu mugimendu sozialetan lan egiten dugunok ia badela errusiar mendi bat, badugu une bat gehiengoiek argiago ikusten dira, beste batzuetan ez dira hain agerri ikusten, beste batzuetan gizarte zibila ez dago hain aktibo bere aldarrikapenetan. Baina ez zait, iruditzen esaldi egin bat denik, hau da, prozesu horiek eta erabaki horiek, aukera horiek etorri da, dira galditzeko nik uste Eskoziako kasuan eta Kanadako kasuan, ez da bakarrik esaldi bat egin da dagoena, baizik eta errealitate bat da, eta espero dezagun errealitate hori onera etortzea ere hemen gelditzeko. Maria, nola ikusten duzu? Ongi, nik uste gaur egungo egoeran, Eskozian, Quebecen, referendumek, emaitza desberdinak izango nituzketela. Hori horrela da, eta dena den, Eskozian, ikusten dugunean mugimendu, ikusten dugu askapen nazionaleko, mugimenduek eragin dezaketela kalte gehien, eta hor oso garrantzitsua da, hain zuzen ere, pedagogia lan hori egitea. Naiz eta hori kazetaritzan ezkutuan utzi, ez da, askotan. Eta askotan badirudi lortzen zaila dela, baina azken 50 urteotan, 19 nazio berri sortu dira, horietatik 13 Europakoa dira, beraz badagor bide bat, bakoitzak bere bideak, bere egiteko moduak ditu, eta gu Galizian oso adi gaude ere Katalunian egiten denaren aurrean, elkartasun osoa, bertako presoekiko, eta esango nuke hau badela atzera biderik gabeko bide bat. Eta uste dut garrantzitsuena dela Eskozian esaten zuten bezala ez zer egingo den edo egingo den bezek eta noiz. Marcel, nola ikusten duzu, bueno, Eskoziako kasua eta Quebeceko kasua, hor badago lehen garaipen evidentea, hau da, bozka emateko aukera hori normaltasunez, eta hori jadanik bada eskubide bat inoiz kenduko ez zaiguna, eta ikusiko dugu ze gertatuko den Eskozian bigarren erreferendumarekin, ze uste dugu horrek amaitzen bali badu auzitegi gorenean, orduan uste dugu jurisprudentzia dagoenez jadanik, eta boto eman denik, ba, logikoa denez, estatu demokratiko batean, ba, erresuma batua den bezala, ba, hori egin ahal izango dutela. Eta gero gainera, determinazio handia erakutsi zuten Eskoziarrek, eta badago hori kaskuntzan bat, bi kasuetan. Quebecen kasuan, porrotak ekarri zuen egoera bat, bidaia bat desertua, no? Soruzea, eta baita ere banaketaren ondorio izan zen hori Katalunian ere kontuan hartu behar dugu, ze gainera gure kasuan ez dugu inoiz azten Omniumetik errepresioare dagoela banaketa guztien jatorrian, ze hori da bilatzen duena estatuak, banaketa, dibizioa gure artean, hau da, errepresioaren bitartez jendea isolatu eta eragotzi gure erakundeen jarduna. Hori da ikaskuntza bat izan duguna, eta Eskoziaren kasuan ere ikusi genuen Erresuma Batuaren erantzuna ez da izan Espainiako estatuan bezala. Baina bai, David Cameronek denetatik agindu zion Eskoziako jendeari ezetz botatu ezkero, jendeak botatu zuen eta ikusi dugu ez zirela promesak bat ere bete. Beraz, beste ikaskuntza bat ere egon zen hortartean, hau da, ez daudela hirugarren biderik.
ez dago hirugarren biderik, beraz bide bakarra dago, aukera bakarra dagoenean da aprobetxatu egin behar dela. Eta gure de estatu demokratikoa denean Erresuma Batua bezala eta Kanadakoa bezala ulertzen dugu bigarren aukerak egon daitezela. Gure kasuan hori oso zaila da gertatzea, beraz bilatu beharko dugu, ezakit modua bilatu beharko dugu estatua behartzeko eta gu gure eskubidea defenditu dezagun, autodeterminaziorako eskubidea zikusten dugu estatu espainola ez dela demokratikoki jokatzen ari. Eta gero gainera erreferentu horiek garrantzitsuak dira eta munduari azaldi zaiokegu horrela Kanadan gertatzen dena eta Eskozian gertatzen dena hemen ez dela uzten eta gainera espetxearekin eta erbestearekin ordaintzen dela, beraz guk hemen ere gauza beran edugu. Han Quebecen eta Eskozian izan dutenak, gainerako nazioek historikoki izan dutenak, eta hain zuzen ere herrialde demokratikoetako parte zirenak. Inolako balio estatistikorik gabeko datu bat partekatu nahi duzuekin, ez du beharrainako lagina, baina kontuan izan da Montenegro, Kosovo, Quebec eta Eskoziako bozketen emaitzak, ez dago kalkulu handirik ere, ez dago beharrainako lagina, tesi bat ateratzeko, baina nazio herrialde batzuetan egoera oso oso txarra maldin bade Kosovo bezala, adibidez baiezkoak irabazi egiten du eta baldintza sozial ekonomiko hobeak dituzten horietan klase ertain nolabait aberatsa baldin badu eta egia da orain pobrezia handitu egin dela, baina nolabaiteko egonkortasuna baldin badago, Quebec horren adibide izan daiteke. Independente izan ala ez ala izango da, gure kasuan ere, baina horrelako ongizate maila bat dagoen herrialdeetan, egoerak bizikidetza nahiko ona bermatzen badu, eta hor ikusten da kaldu egiten dela, ez da? Eta badakit lagina ez dela beharradina zabala, tesi bat egiteko, baina aipatzea Kosovo eta Montenegroan ateratzen da, egoera oso txarra duten herrietan, badirudi bozkatzen duenak esaten duela oso gaizki gaude, ez dakin orango garen, egoera independente batean, baina ez dago ere ze babestu barreko estatus bat, Montenegron Kosovo hori gertatu da, baina egonkortasun sozial eta ekonomikoa dagoen herrialdeetan, aldarrikapen independentistak ere indarrandia baldin badu ere, ba, ikusten da, ez duela baiezko ateratzen, eta nire hitza aportuko dut, eta Marseli galdetuko dio, markatuko idea zuen Maria eta Malur, galdera Marseli egitea. Zu eta zureak ari zarete gurasoen artekoen lana egiten, mai amaigabe hauetan, badakigolako katalanistenak ere aspertzen ari direla, hau da, ordu asko ari zarete hor adostasunak bultzatzeko alderdien artean pentsatzen duzuek izango zaretela elementu katalizatzaile horietako bat, akordioa egon behar delako, ez da? Hor jatetxetan edo solera duten establezimendoi, eta jartzen du ba, ez dakit noiz fundatua sortua, bueno, ba, gu kamiseta bat ere jarri genezakeen, maia jarri nahian gabiltza duela, ba, 15-20 urte esango nizuke, ze ez da berria gertatzen dena, hau da, Kataluniako alderdi politikoen harremanak, independentzien artean ez da bat ere erraza izan, beraz, alegintze hori omnium izatea gune bat, itzegin alizateko eta gainera topagune batzuk aurkitzeko duela aspalditik ari gara alegin horiek egiten diskrezioz lagundu egiten dugu behar gaituztenean edo bestela pasatzen gara bigarren maila batera. Eta begibistan denaz, denekin ari gara hitz egiten, partekatzen ari gara gure kezkak, baita ere ari gara azaltzen edo helarazten herritarren gehiengoak duten iritzi hori. Kezka handiz ikusten baitute egoera bat, egoera hau inori ez zaio gustatzen krispazio sentipen hau eta proposapen politiko bat egin nahi egiteko ezintasun hori. Eta esate baterako ere otsailokaren 14an gertatu ziren hauteskundean gertatu zenarekin, gu tradizio bati leial gatzaizkio, omniumen beti nahi dugu zubilana egin, zubi bat izan denen artean. Eta Muriel Casalsen aurrean duela ja 5 urte utzi zigun, zorion txarrez, eta esaten zigun, omniumek izan bartzuela
zubi hori zubia etzegoenean, eta guk eginkizun hori egiten dugu. Eta batzutan eskerretu digute, beste batzuetan, ez? Baina beti alegindu gara laguntzen, beti saiatzen gara adierazpen publikorik ez egiten, eta presio gehiago sortzeko. Beti saiatzen gara hori gutxiagotzen, eta gero funtzio hau bestela ezingo genuken egin, hau da topagune bat izan nahi dugulako, insistituko dut errepresio egoerak azaltzen du bizi dugun egoera, baina hemen ez dago erantzunkizun argi bat adierazterik, hau da krisi ekonomiko-sozialaren aurrean, bueno, denok ari gara sufritzen pandemiaren ondorioz, eta baita ere krisi demokratiko bat bizi dugulako, errepresio krisi bat, aurrera egiteko, autodeterminazioa aurre egiteko nahian, eta horregatik gobern bat eratu nahiko genuke. Horrekin ez dugu helburu guztiak lortuko, begibistan dago, baina ez baldin badago gutxienez batasun bat independentismoaren barruan, subiranotasunaren artean, burujabetzaren aldeko mugimenduen artean, zingo dugu. Baina dena ez abukatzen alderdi politikoetan, Katalunian badago gizarte zibilaren indar bat hor, eta gertatzen dena, gertatzen dela ados jarri edo ez, espero dugu ados jarriko dira noski, guk ez dugu ezartzen ez noiz, nola, elkarrekin gobernatu behar duten edo ez, baina bai ulertzen dugu hor egon behar duela akordioa alderdien artean. Eta ez balitz iritsiko, eta hauteskundetara joan barko bagenuke, ba, orduan, seguruenez, ba, bueno, Kataluniak beti bezala jakingo du egoeraren maila horretan jakinan egoten, eta autodeterminazioaren prozesua ez dago beti ere alderdien arteko gatazken mende, baizik eta proiektu guztiz partekatua da gizarte zibila, ikaskuntza bat ere bada, azken urteetan izan duguna, Omniuni gane, SNZ gabe, manifestalderi gabe, mugimendu hau gabe, beti gorako mugimendu hori gabe ez ginateke egongo gauden tokian, eta horri esker, irabazi egingo dugu, ze azkenean irabazi egingo dugu. Baina badago arriskua, batez ere kanpokoak diren babes horiek galtzeko, azken batean prozesunetan jende asko sartu baita bizen partalen esaldi ospetsu hartan, esaten zuen zergatik deitzen dira, zuen melan egiteko independentista gutxi hau delako hemen lan egiteko, ez da? Gutxi egotetik 150 baino gehiago izatea independentista, eta gehiago izatea beraz erabakitzeko eskubidearen alde daudenak eta referendum baten alde daudenak Eskoziar formula jarraituz, ikusita biztanleria talde horiek sartu direnak independentismo politikoan, askotan arlo kulturaletik edo hizkuntzan arlotik jauzi eginda, ez aldago arriskua periferia horren gaitzusterako, ez aldago arrisku hori muino horretatik kanpo daudenek esateko aizu, ba egitzazuen nahi duzuena. Ez aldago hori jokoan, ez dago hori arriskuan, azken urteotan ilusioa sentitu duen pertsona horrek galtzeko ilusio hori, aixo-aixotoz juntzen ilusio hori galtzeko? Bueno, nik esango nuke, ez dela bakarrik independentismora sartu den jendean azken urteetan, asko dela gainera, eta seguru nago gehiago etorriko direla, ze ez baitago beste proposamenik hemen Katalunian, estatu proposamenik, hau da, estatuaren hirugarren bidea da errepresioa, espetxeratzea, eta bar, eta hori Kataluniako gizarteak ez du nahi, gehiengoak ez du nahi, eta gero gainek ikusten dugun muturreko eskuina, nola hartzen duen, bere, nola radikalizatuz doaz, nola Espainiako gobernua Madriden ere erradikalizatzen ari da. Gertatu ditekena da jendearen zati bat, botua maila independentista dena, ez erabakitzea ez dutela sinistuko alderdi horietan, eta ez nahiz jongo hauteskundetara botatzea, joango. Ba, hori gertatu diteke. Eta ez bakarrik azken aldi honetan independentismoan sartu dena, baizik eta bizitza osoan independentistak izan direnak, hori ere jokoan dago, ark begibistan dago. Eta hor, dei egiten diogu alderdi politikoen erantzunkizunari, pentsatuko dugu ez dutela kapital politiko hau xautuko.
Azu zuzenen gaudela, pentsa kaina bat hartzen ari garela, Katalunian, hauteskundeen inguruan, bueno, pentsatzeko hegazkiak satelitea eta barrartu behar ditugula, eh? Nik uste dut ezetz, hor egongo dela akordio bat, ez dakit zen modutan, ez dakit koalizioa izango den bata edo bestearen gobernu, baina ez dut uste hauteskundak errepikatuko direnik, ze inork ez duke ulertuko, eta kostu politikoak ere alderdientzat, baita ere mugimendu independentistarentzat, baina batez ere alderdi politikoentzat oso altua izango litzateke, baina nik uste dut ez direla errepikatuko hauteskundak inork ez duelako, eta inork ez badu nahi errepikatzea nahi, ez du Eskerrak nahi, ez du Junts, ez du Kuprek nahi, ez du inork nahi, orduan, bueno, ba, aleginduko gara hori egerta ez dadin. Erki, amaitu behar dugu, barkatu... Maria eta Malu azkeneko minutu hauek berari eskaintza Kataluniari. Kazetaria gara egunen 24 ordua azkenean, ez da? Eta noski, pentsatzen dut ulergarria dela, ez da? Eskerrik asko, Maria, Marcel eta Amalur, eskerrik asko, parte hartzeko aukera honengatik, plazerra izan da zuei entzutea, elkarra ezagutza, bueno, batzuk ezagutzen genuen elkarra ez da, baina esperut atsegina izango zela, entzuleentzat, ikusleentzat, eskerrik asko ere talde teknikoari, baita ere interpreteari, ezakit gizona edo emakumea izan den, baina eskerrik asko interpretei, nik badut ospea, esaten dute izugarria naizela interpreteetzat, azkarregi hitz egiten dudalako, eta egokitzen zaienean interpretatzea esaten diate, azkarregi hitz egiten dudala, beraz eskerrak interpretei, ezakit emakumeak edo gizonak izan diren, ezin nuelako ni jarraitu emisioa berriatik. Eta espero dut berriz elkar ikusteko aukera izatea, ospakizunetan, gure galeuska hauetako eguneroko lanetan, badirudi loratzen ari direla, espero dezagun gehiago loratza ere, eta azken hitza emango dizuet, lehen Mariarekin hasiko naiz, hasi naiz orain Amalurrekin hasiko naiz, eta eskatuko dizuet mesedez zuen hizkuntza zoragarrietan agurtzea. Bai, euskeraz, tokatzen da bain. Amaitzeko eskerrak eman, eta nik gutxienez, nik gustatzen zait beti horrelako eztabaidetan parte hartzen atenean, ba, irakaspen batzuk ere ateratzea, ez, arretan diz egona izan zuten, bai Marcelek eta bai Maria Josek bota izkiguten, ekarpen guztiak eta, Marcel Mauritikan, nik ikasi etena gaur, edo neri buruan gelditu zaiten ideietako bat, ze garrantzitsua dan gizartearen, gizarte zibilaren konpromiso aktiboa. Berak aipatu du, 150.000 bazkide dituela Omniunek, eta ze garrantzitsua dan gizarte aktibo bat eta konprometitu bat izatea, ez, azkenean, horre maia instituzionalen eta politikoan mugak gaudenean olatu hori eraikitzeko eta gainditzeko, ez horregon daitezken oztopo guztien gainetikan. Maria Josetikan, nik ikasi detena gaur, edo buruan gelditu zaitena ere, zenolako garrantzia daukan erabakitzeko eskubidea duintasunez. Bizitzeko, ez? Bizitza duin horietan, etorkizun bat eraiki alizateko ze garrantzitsua dan gure eskutan erabakitzeko tresna guzti horiek izatea, ez? Eta azkenikan, gure eskuren izenean ere, eta nire izenean, jarraitu nahiko nuke azpimarratzen ideia hori, ez? Ze garrantzitsua dan, edo izango litzateken, edo izango dan, gure artean elkarlanerako, ez, elkartasunetikan aratago, elkarlanerako jauzia ematea, espazio konpartituak eta dinamika konpartituak eraikitzea, eta, primizian ere esangoet, baina gu jada asigea, ez, aspalitikan gabiltza azpimarratzen ideia hori, eta jada gure eskutikan asigea, bide hori lantzen eta, urrengo asteetan martxan jarriko dugu eta iragarriko dugu datozen asteetan, jada batez ere mugimendu katalanekin martxan jarriko ditugun dinamika batzuk.
eta edo ekintza batzuk. Eta bueno, ba, bide batez ere, lo voy a hacer en castellano también para que María José me entienda. Bueno, nos parece también un buen momento para comenzar a retomar. Ya estaba diciendo que ya... Momentu ona dela, berri zeltzeko esaten ari nintzen urrengo asteetan, argitara emango ditugula, dagoeneko Kataluniako mugimendu batzuekin lantzen ari garen dinamikak. Eta unea baliatu nahi duela berriz berreskuratzeko betidanik Galiziaren eta Euskal Herriaren artean egon den harremanona. Uste dutune aproposa dela, ardatz nagusionen inguruan elkarrekin lan egiteko, gure subiranotasunean sakondu nahi dugulako, etorkizun bat izateko, eta beti izan dadila bakearen eta bide demokratikoen bidez. Eta beraz, orain iragarri nahi nuen, hau, eta proposamena luzatu bioi dinamikak eta proposamenak aurrera eraman izan ditzagun elkarlanean aritzeko eta gune komunak sortzeko. Doncs bé, moltes, moltíssimes gràcies a Goresco, a Berria, a tots vosaltres, a Malur, Maria José, Marcelo, evidentment, per aquesta estona. On hem pogut compartir uns elements que per nosaltres són imprescindibles, no? Que és aquesta lluita compartida per la sobirania, per respecte a la història, a la memòria, a la llengua, a la cultura de cadascun dels nostres pobles. Aquesta és una lluita que no podrem abandonar, segur, i que per molt que l'estat espanyol doncs, segueixi entestat en intentar impedir-la, és evident que al final la democràcia sempre s'acaba obrint pas, sempre acaba guanyant. Per això, aquesta capacitat que tinguem des de les tres nacions avui representades aquí de compartir aquests anhels, de trobar aquells projectes, no només en l'àmbit polític o en tot cas això també des de la política, però també en l'àmbit cultural, en l'àmbit lingüístic, en totes aquelles reivindicacions que són l'essència de cadascuna de les nostres nacions, això és el que segur que ens enfortirà. Per això, aquesta és l'essència d'Òmnium, aquest és allò que representa la nostra entitat, el que representa en Jordi Cuixart, que, com deia abans al començar, no? 3 anys i 7 mesos ja empresonat. Ell també us agraeix sempre la solidaritat que hem sentit des de tots els racons d'Euskal Herria, des de tots els pobles de Galícia, sempre hem rebut aquesta solidaritat i us l'agraïm moltíssim. Perquè en Jordi sempre somriu i sempre està feliç i fort, però és evident que portar tants anys a la presó, haver de veure com la Guàrdia Civil entra en aquest despatx, com ens amenacen, això no és senzill, i tota aquesta repressió que hem patit, la violència de l'Estat, haver sentit sempre aquesta solidaritat per part del poble basc, del poble gallec, doncs és una satisfacció íntima i imprescindible i que permet precisament estreny aquests vincles de germanor entre les tres nacions. Això no pot quedar només, per tant, en solidaritat davant la repressió. També hem de respondre en projecte, en construcció d'aquesta voluntat de fer viable, de fer possible l'exercici d'autodeterminació de cadascuna de les nostres nacions. És aquesta lluita compartida que no l'acabarem fins que guanyem. Per tant, segur que guanyarem, segur que vamos a ganar, vamos a conseguirlo. Ben, pois, obrigada, moitísimas grazas a Marcelo, a Malur, a Marcel, grazas a Berria e a Guriescu, as técnicas que fixeron posible esta retransmisión. E a todas as galegas e galegos que nos están escoitando, decir que, bueno, que en Vía Galega o que traballamos e para que se saiba que somos un país rico, cheo de xente traballadora, que o que queremos é vivir do noso traballo e que fronte a esa mentira tantas veces repetida, non que un engano, que un embuste, de que somos un país pobre e que vivimos gracias a solidaridade do Estado, non so que queremos é responsabilizarnos, decidirnos sobre o noso, decidir en que queremos meter os nosos aforros, decidir de que maneira queremos ter os servizos públicos, decidir que tipo de emprego queremos crear. Desde logo,
non permitamos que aqueles que terxiversaron, que negaron a nosa historia, poidan decidir o noso futuro. O Tarimán de Castelao, el dixo, sodes unhos imperialistas fracasados, bueno, pois que os saiban, non van a poder con nós, non van a poder co povo galego, porque son os imperialistas fracasados. Mil grazas a todos. Volve, volve. Son dos, muchas gracias. Horrela, esaten dugu euskeraz, bueno, nik guk esaten dugun bezala, peto asko esaten dugun bezala, beste nire kazetari lagun batekin agur eta aurren arte.